Bueno, arratsaldeon, hasingo gara, nahi baduzue, bai? Bueno, ba, Irati Ziar naiz, geu elkarteko lehendakaria, eta gaur hemen dago, ba, lehenengo saioa hau aurkezten. Eta nerekin batera, ba, lehenengo islaria Peio Jauregi. Bueno, guztiek ere gonbidatuak izan zaretenez, badakizue nora eta zertara ba, urbildu garen, ezta? Baina, bueno, aurkezpentsu bat egingo dizuet. Hasi aurretik bai gogoratu, ba, hoien ederreko edo, bueno, ba, gela honen arauak edo neurriak, ezta? Badakizuen maskara ezin dugula kendu eta sarrera fondotik egin dugun moduan irtera ba, ate honetatik egin behar dugula, bai? Eta saiatu ba, ez mugitzen asko eta mugitzetako eta onere ba, ibilbide hori jarraitzen. Ba, esan bezala gaur, eragiteko jazten itzaldi zikloaren lehenengo, ba, itzaldia lehenengo saioa izango dugu. Maiatzera bitarte beste hiru saiotan ba, deituak izan gara, dogon bidatuak izan gara eta parte hartuko dugu. Ziklo honen helburua ba, batez ere euskara eta euskararen mugimenduan inguruko dauden ikerketa, proposamen, metodologia eta gai bereziak ezagutaraztea da, ez? Guk ezagutzea, guk ikastea. Baina batez ere gogoeta eta parte hartzeko gune bat sortu nahi dugu. Ziurrenez, ziklo honetan dauden eduki asko ezagunak izango dira zuentzat, baina batez ere gogoeta gune hau da sustatu nahi duguna. Beraz, parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Ez hitzaldiaren ostean ikusiko duzue galderak eta iruzkinak egiteko aukera ere izango dugula. Ordan aprobetxatu mesedez. Ba, ziklo honen antolaketan bidaide izan gara, ba, geu elkartea, Lazarraga elkartea, Alea eta Arabagara topagunea. Eta babesle izan ditugu Gasteizko udala eta Euskadiko Kutxa Laborala. Ba, etzareten ez etorri ni entzutera, baizik eta Peio hori entzutera hurbildu gara guztiok, ba, labur-labur Peio ba, nordan edo aurkeztuko dizuet, naiz eta noski ez duenia beharrik ere. Peio Jauregi Etxaniz, Pasaian, jaiotakoan, Eratxoko irakasle eta ikertzailea, eta bere ikerketa gaia bereziki hizkuntz ohiturak aldatzeko bideak, metodologiak, praktikak izan dira. Soziolinguistika klusterrarekin lankidentzan dabila aspaldi, eta guretzat, ba, euskaldunen aktibazioan edo ibili garen ontzat, ba, nahiko ezagunak diren proiektu eta ekimenen sortzaile eta ikertzailea da. Besteak beste, kuadrilategi, eusle, euskaraldian ere belarri prest eta ahobizi kontzeptuen sortzailea da, eta gaurkoan bereziki aldaitz ikerketa eta ulerrizketa metodologiak aurkeztuko dizkigu. Amaitzeko, ba hori, 2020an Gipuzkoako Foru Aldundiak Abadia saria eman ziola, eta bueno, amaitzeko, ba, ezaguna dela batez ere ikerketa praktikoa egiten duelako. Ez? Hau da, ikertzen duen hori praktikara eramaten du eta horretatik ikerketa egiten du. Eta bueno, ba, saio dinamiko bat ere izango dela aipatu dugu, orduan esandakoa. Parte hartzera gonbidatzen zaituztegu, eta Peio, zurea da hitza. Bai, bai, bai. Ondo. Gornituta. Borrokarako tresnak. Ezin eserita egin. Obe zutik. Modo dinamikoan ere mugimenduan. Orain dela gutxi gonbidatu ninduten jardunaldi batzutara euskal hiztunei buruzkoa, euskal hiztunak, euskaldun berriak eta galdera zan noiz arte pertsona bat euskaldun berri, nonbait pertsona batzuk inoiz euskaldun berri izan diren eta bizitzazurako euskaldun berri dira hilartean. Eta noiz bukatzen da nau, euskaldun berritasun nau. Ni berriz saioan esan jarritako galderari, noiz arte euskaldun berri, ni bulta emanian, eta esan nire uste soziologikoki, soziolinguistikoki, gaur egun beste galdera garrantzitsua goda dakagu. Eta da, nire ustez, noiz hasten den pertsona bat euskaldun berri izaten.
ez noiz bukatzen den, noiz hasten den. Edo nahi baduzu beste modu batez esan da. Noiz konsideratzen dut nik, nire solaskidea, legitimoa nik berarekin euskaraz hitz egiteko. Nire solaskideak ze nolako gaitasun maila euki behar duen nik legitimotzat hartzeko, nik zurekin euskaraz egingo dut. Noiz? Noiz hasten da bera euskaldun behar izaten niretzat nik berarekin euskaraz hitz egiteko. Hor hitz egiten ari gara fenomeno soziolinguistiko garrantzitsu batetaz eta saiatuko naiz esplikatzen nire ustez zergatik gure euskararen normalizazioen bidean hemen daukagun puntu honetan galdera honetan daukagun gakoetariko bat saiatuko naiz hau esplikatzen gako horren inguruan soziolinguistika klusterraren inguruan saiatu gara pues metodologia bat prestatzen, jarduera praktiko batzuk prestatzen, arazo edo egoera honi aurre egiteko eta hori ere aurkeztuko dizuet eta saiatuko naiz baita ere pues ariketatze batzuk egiten dana teoriko izan ez dadin, ordu bete hartuko nuke pixkat ideiak jorratzeko eta gero tarte emango dizuet, zuen galdetzeko, zuen artean hitz egiteko, eskat modu interaktiboan, denon artean gaiari heltzeko. hemen daukazu ez zer den aldaitz ikerketa. Aldaketa hitza, hitzen aldaketa, hizkuntza ohituren aldaketa, aldaitz. Hau da, soziolinguistika klusterrean azkeneko 10 urtetan sortutako lan ikerketa ildo bat. Eta bertan ordezkatuta gaude erakunde desberdinak. Nire kasuan ni nago hor zuzendari gisa Euskal Herriko Unibertsitatearen izenean. Baina gero daude, pues, aholkularitza enpresasko, dago Elujar, Emun, AEK, Artez, Hizkuntza politika zelburu ordetza ere hor dago, Gipuzkoako aldundia, orain Nafarroko erakundiak ere sartu dira, iparraldekoak ere sartzeko bidean daude. Horiek biltzen gara aldaitz ikerketa hontan. Hamar urte hauetan, gure kezka izanik, euskararen erabilera sustatzea batez ere lan munduan, guk lan munduan kokatzen gara, eta gure ekarpen handienak hor egin ditugu, eta hor ikusi ditugun gauzak poliki-poliki ari dira gizartera zabaltzen. Bizkat, adibidez, Euskaraldia izan da, pues nahi bat duzue, lehenengo jauzi handia, pues, guk lan munduan, prestatutako metodologia hauek egin dute jauzi bat eta pizkat kalera eta Euskaraldia da lehenengo formato horietako bat. Oroar ikuspegia baldin bada euskaldunarena, euskaldunarena, euskaraz egin nahi duen pertsonarena. Euskaraz egin nahi duen pertsona batek zenolako komunikazio egoerak aurkituko dituen bere eguneroko bizitzan eta hoiei aurre egin behar die. Orduan, eredu gisa hiru komunikazio egoera daude. Lehenengo egoera, nik euskaraz egin nahi duen pertsona bat naiz, eta aurrean ditudan solaskideak hoiek hizkuntza gaitasuna ona daukate, ongi ulertzen dute, ondo mintzatzen dira, euskaldun osoak dira. Bueno, orduan, hoiekin egin, ala ez egin, ez da gaitasun kontua, ja da ohitura kontua. Ez dakagu ohiturik eta orduan, pixkat gure pertsepzioak aldatu behar ditugu, konfor egoeratik atera behar dugu, eta froga batzuk egin behar ditugu, eta, bueno, hoi da egoera bat. Egoerari hainbatetan ematen da. Eta horri begira, izan zen gure lehenengo urratza, eta horri begira, horrelako komunikazio egoerei begira, asmatu genuen eusle metodologia. Hemen eskuinean,
ikusten duzuen metodologia. Hortik hasi ginen, Eusle metodologia. Ez da egoerarik orokorrena, ez da egoerarik orokorrena, baina egon badaude egoerak, badaude egoerak. Tailer bat, nun danak euskalduna diren, denek ulertzen duten, elkarte bat, nun denek ulertzen duten, badaude, badaude. Ez dira oso egoera ohikoak, baina badaude. Orduan, hor esperientzia bat, gerora arigune konzeptua Eusle metodologiatik sortzen da. Eusle metodologiak arigunek bezala eskatzen dute eremu bat, nunkide guztiek gaitasun arrunta daukaten, ongi ulertzen duten, eta nahi duena kontestu horretan eroso egin dezake euskeraz. Bueno, horri begira antolatu denuen Eusle metodologiak, oso emaitza onakin, argitalpenak eginda daude, soziolinguistika klusterraren web horrian argitalpenak zintzilik dauzkazue, hor datu pila eta esplikazioa, ondo. Ez nahi sartuko gehiago horretan, hor daukazue. Baina gero bigarren pausu bat egin eman genuen, alegia, bai, klaro, baina ezke zaila da, horrelako egoerak aurkitzen un denek, gaitasun ona daukaten hitz egiteko, eta bakari da ohitura kontua. Ze beti, pues adibidez, batzutan badaude kide batzuk tarteko gaitasuna daukatenak, ulertu bai, baina ez guztizongi, zailtasunek badauzkate, eta hitz egiteko zailtasun handiagoak. Beraz, tarteko euskaldunak, modu soziolinguistikoan euskaldun hartzaileak, pasiboak, hartzaileak, bizkatu igual ulertzeko gehiago gutxiago bai, baina hitz egiteko zailtasunak. Oso ondo, orduan, talde askotan, bada zeude, olako bat, bi, hiru, lau, bo, sei, eta horiek tartean egonda, normalean jendeak horiek erdalduntzat hartzen zituen eta erderera pasatzen ziren guztiak. Bueno, orduan hemen agertzen zen bigarren komunikazio egoera. Batetik dago euskeraz egin nahi duen persona eta gaitasun arrunta duena, baina bere solaskideak zailtasunak ditu hitz egiteko. Tarteko gaitasuna du. Egin dezake, baina ez guztiz, eroso guztiz ondo. Zer gertatzen da egoera horietan? Orduan, soziolinguistikoki badakigu, datuak badaude, 10 euskaldunetatik 8 egiten dugu erderara pasa. 10etik 8 horrelako euskaldun hartzaileak ez ditugu solaskide legitimotzat hartzen haiekin euskaraz hitz egiteko. Erderara pasatzen gara. Orduan, euskaldun gurea, gure realitate soziolinguistikoan, euskaldun hartzaile mordoa daude. Gero datu batzuk ikusiko ditugu, ekarri ditugu, Arabako batzuk. Orduan, klaro, horiek, ja, deskartatzen baditugu, solaskide legitimotzat euskaraz egiteko, kendu ditugu, ja, bakarrik gutxi batzuk egin dezakegu euskaraz, horiek ez baditugu legitimotzat hartzen. Baina, klaro, horiek legitimotzat hartzen baditugu, horrek eskatzen du komunikazio egoera dezeroso bat. Dezeroso bat. Konfor egoeratik ateratzen gaituena. Alegina eskatzen du, eta nolabaiko trebezi komunikatibo bat. Pazientzia ere bai. Orduan, ikusi genuen, horrelako egoerai aurre egiteko, nolabai jendea formatu behar genula. Trukillo batzuk, teknika batzuk, komunikatiboa, jendea prestatu behar genuela bi orduko, normalean bi orduko prestakuntza egiten dugu. Batzutan lau ordutara iristen gara. Orduan, komunikazio horretan ariko direnak prestatzeko, alik eta erosoen ibiltzeko, nolabai, euren komunikazio eraginkorra izan dadin. Hemen badago aspektu
Ez da borondate bakarra, behar da alderdi tekniko bat, komunikazio teknikak behar dira. Eta horren inguruan, azterketa horren inguruan, pues, osatu genuen ularrizketa metodologia, erdian daukazuena. Ularrizketa. Gaurko hitzaldia horri buruzkoa batez ere. Ularrizketa metodologia aletuko dut eta haren tripak erakutziko dizuet. Eta baita ere teknikak aipatu eta inkluso batzuk egingo ditugu. Bueno. Horretan ularrizketa metodologian aurrera pauso handiak eman ditugu, baita ere dana argitaratuta dago eta klusterraren webean bertan daukazuen material guztia. Bueno, zertan gabiltza azkeneko bi hiru urtetan? Pues azkeneko bi hiru urtetan gaude hirugarren komunikazio egoerarekin. Eta zein da? Pues hoize, latzena. Latzena. Nik euskaraz egin nahi dut, baina neske aurrean dudan solaskideak ez du lartzen. Ez du lartzen. Eta ulartzen ez badu ja ezinezkoa da euskarazko komunikazioa. Inondik inora ere ezin da euskaraz egin. Euskeraz hitz egingo ez balu berdin da, baina ulertzen baldin badu nik euskeraz egin dezaket, baina ez badu ulertzea ezinezkoa da. Orduan, hainbat egoera soziolinguistikotan gutako edozeinek horrelako 11 jar ditzakegu mai gainean. Talde batean gehienok ulertzen dugu, nahikoa da, bat egotea ulertzen ez duena, bi egotea, hiru gutxi batzuk, nahikoa da. Ez ulertzeak, ba, horria zapustu egiten da euskarazko giroa. Ja, euskarak ez du balio denok komunikatzeko, ez du balio. Egin behar dugu, batzuekin bai, beste batzuekin ez. Bai, ez, bai, ez, eta bai, ez horretan, normala denezela despistatu egiten gara. Despistatu, kristo lana da. Zurekin bai, zurekin ez, noiz bai, eta azkenean nagusitu egiten da errezena, hoi da naturala. Ez gara liatuko gehiago. Bueno, orduan, guztiz beharrezkoa ikusi genuen ikuspegi soziolinguistiko batetik, ez euskaltegien ikuspegitik, baizik eta ikuspegi soziolinguistiko batetik, tresnaren bat behar genuela, euskaraz egin nahi dugunok, aldamenean ditugunean ulertzen ez duten personak, denbora labur batean iristea euskaraz ulertzera. Hori dela gutxieneko baldintza nik euskaraz egin nahi dudan neronek euskaraz egin alizateko. Bueno, horri esaten diegu ulertzaioak. Ulertzaioak gutxi gorabehera, hau ere argitaratuta daukagu, iazko ekainan argitaratu genuen. Proposamena da, 60 ordutan, oso denbora gutxian, alegia, astean, bi saio bi ordukoak, hitz egiten ari gara, lau hilabetetan, egunean bi orduko saiotan, pertsona batek lor dezake A-B maila. Oinarrizko euskera, A-B maila, ulermen mailan, eskuratzen du. Orduan, hoi da jenderi eskatzea oso alegin, txikia, mugatua, baina izugarrizko eragina daukana modu soziolinguistikotik begiratuta. Ze, klar, zu persona bat izaten bazu, june euskaltegira, eta A-B maila lortzeko behar baldin baditu, bi urte, batzuk egingo dute, baina hori modu masiboan zabaltzeko gizartean ez da tresna oso eraginkorra. Behar dugu ikuspegi soziolinguistikotik beste tresna eraginkorragoa. Eta hori da, diseinatu duguna, ulertzaioak, eta une honetan esperimentazio fasean dagona. Bi esperientzia egiten ari gara,
Urrengo hilabetetan beste sei esperientzia abiatuko ditugu, eta asmoa litzateke datorren urtean 21 esperientzia egitea, ja tresna guztiz homologatua egitzeko eta zabaltzeko. Bueno, hori datorren urterako, datorren urteko itzaldirako ular zaioa. Goazen zentratzera ularrizketan. Aber, datu soziolinguistikoak, hauek ezagutzen dituzte, hauek dira Arabako datuak, mapa soziolinguistikotik ateratakoak, azkeneko mapa soziolinguistikoak, 2016koak. Hiru kategoria horiek, hiru komunikazio egoerak, euskaldunak, bueno, erresa, hogei eta hirurogei. Bueno, euskaldunok zer egingo dugu? Euskaraz bakarrik euskaldunekin, osake bakarrik dakagu 20%a euskaraz hitz egiteko. Ez dakago gehiago, osea, guztiz murretza dakagu. Zer egingo dugu erdikoekin, euskaldun hartzailekin? Konsideratuko ditugu haiekin euskaraz hitz egin daitekeela edo erdalduntzat hartuko ditugu? Normalean erdalduntzat hartzen ditugu, beraz, aukerak izugarri galtzen ditugu. Baina ezke, pentsa, gauzak ondo bidean, oazen irudimen lan egitera. Imaginatu, ikastetxeetan, be eredua orokortu egin dela, ja jende guztiak ikasten duela, eta nolabait irakaskuntzatik jadatoz ateratzen dian personak gaitasunarekin, euskaraz gaitasunarekin. Baina datuetan, ja ezagutzen dugu zer gertatzen den irakaskuntzarekin, hemen, Gipuzkoan, eta bar, alegia. Eskolaren bidez euskalduntzen diren gazteak, erdiak baino ez du lortzen gaitasun ona. Beste erdiak, gutxi gora bera, eskuratzen du gaitasuna, baina ez guztiz ongi hitz egiteko, baizik eta nahiko ongi tarteko gaitasuna. Hoi da gure hezkuntza sistemaren produktua, hori da, erdiak lortzen du nolabaiteko gaitasuna, batez ere etxean soportea baldin badauka eskolaldiari, baina etxean inungo soporterik ez daukatenak eta bar, nolabait, poblazioaren erdiak euskaraz egiteko gaitasuna bai, baina euskaldun hartzaile. Bai, ulertzen du, baina ez guztiz ongi, eta hitz egiteko zailtasunekin. Beraz, ondo bidean, egun batean, Arabako gizarte osoan denak ulertuko balute, erdiak izango liratike euskaldun hartzaileak. Erdaldunak desagertzerakoan, multzo soziolinguistikorik handiena izango dira euskaldun hartzaileak. Eta zer egingo dugu egun horretan, hoiekin? Egingo dugu euskeraz edo jarrituko dugu erdalduntzat hartzen. Beraz, etorkizunari begira, pedagogia soziala behar dugu, gure txip mental aldatzeko, eta ez, hauekin euskeraz egin daiteke. Eta goazen egitera. Horregatik dago, ularrizketaren, garrantzi soziolinguistikoa batez ere orain, baina batez ere aurrera begira. Baliteke eskoletatik ateratzea euskaldun hartzaile asko, baina kalean euskaldundu behar ditugu, erakarrik behar ditugu euskararen mundura erabileraren bidez, eta hortarako euskaldunok euskaraz egin behar diegu euskaldun hartzaile hoiei. Deno dakigulako, euskara ezin dela salbatu eskolarekin bakarrik. Behar da, euskalduntze natural bat, erabileraren bidez egiten dena, eta hortarako euskaraz egin nahi dugunok egin behar diegu, haiek entzuten dute, behar ikusten dute, eta poliki-poliki etor daitezke euskararen aldera. Beste nola etorriko euskararen aldera. Bueno, ularrizketa. Ularrizketa da komunikazio bat euskaldunaren eta euskaldun hartzaile baten edo batzuen artean.
Metodologian lehenengoari euskeraz egiten duen horri mintzatzailea esaten diogu, pizkat eta euskaldun hartzaileari esaten diogu ulertzailea. Mintzatzailea, ulertzailea. Euskaldunak egiten duena da euskeraz jardun eta ulertzaileak egiten duena da batez ere aktiboki ulertu. Ulertzailea ez dago pasibo, dago aktiboki ulertzen ari da. Orain esplikatuko du zerten hori. Batek euskaraz jardunean eta besteak aktiboki ulertzen duenean, orduan haien artean sortzen da, pues hori, edo ele bakarreko elkarrizketa bat, edo elebiko elkarrizketa. Gehienetan elebiko elkarrizketak. Gehienetan elebiko elkarrizketak. Oso maiz. Alegia, ulertzaileak hitz egiteko zailtasunak dauzka, eta kosta egiten zaio modu azkar batez esan nahi duena esatea euskeraz. Eta orduan askotan erderara joko du. Baina berdin da, mintzatzaileak jarraitzen du euskeraz. Ulertzaileak aukera dauka bere hizkuntza erabilerak erregulatzeko. Ahal balin badu egingo du euskeraz. Ezin duenean erderera pasako da. Beraz, erregulatu egiten du bere burua. Baina erregulazio, hizkuntza erregulazio horrek ez dio eragiten mintzatzaileari. Mintzatzaileak beti egiten du, o gehienetan egiten du, euskeraz. Berdin da berak erderaz egitea. Horregatik, elebiko elkarrezketak sortzen dira maiz, eta mintzatzaileak prest egon behar du elebiko elkarrezketetan aritzeko. Prest egon behar du. Bueno. Bueno, formazio ematen dugunean, formazio normalean elkartzen ditugu aldi berean mintzatzailea eta ulertzaileak, biak elkarrekin, bi parteak. Bakoitzarekin lantzen ditugu trebetasun batzuk. Eta gero elkarrekin praktikatu behar dituzte. Baina goazen banan-bana. Osea, hau kolektiboki egiten da. Baina orain esplikatzeko joan naiz banan-bana. Mintzatzaileri zer eskatzen zaio? Zer trebetasunak? Ularrizketa kompetentziak. Ularrizketarako gaitasuna. Lehen dabezi, euskera ulergarria erabili. Esango di, eta zer euskera ulergarria? Pues bueno, pues olaskideak ulertzen duena. hemen dago negoziazio bat. Zer da ulergarria? Pues zerbait ulertzen ez badidazu, esan beharko duzu beste modu bat, ez? Aurkitu arte zein den modua zuk ulertzen didazuna. Hori izango da euskera ulergarria. Beraz, euskera ulergarria bilatu behar da. Negoziatu behar da. Modu interaktiboan lortu behar dugu. Sintonizatu behar dugu. Nik igual hitz egiten dut modu batez, berak ulertzen ez didana. Aurkitu behar du zentzu dira nire registroa berak ulertzeko, da? Sintonizazio bat. Sintonizatu egin behar da. Hasieran, sintonizatu egin behar da. Bueno, bigarrena da egiaztatu. Egiaztatu, esan nahi du, euskeraz egingo badu mintzatzaile batek, seguro sentitu behar du beste personak ulertzen diola. Zalantza txikiren bat baldin badakago ulertzen ote digun, orduen automatikoki pasako gara erderara. Zerbait esan, eta antzematen dut aurpegi arraro jartzen duela eta isilik gelditzen dela, orduan erizatzen zait izugarrizko beldurra. Ulertu dit? Ez ditu ulertu? Ui, baspaire erderaz. Orduan, mintzatzaileak behar du erabateko ziurtasuna besteak ongi ulertzen diola. Eta hortarako maiz, tarteka,
baiestatu behar du. Ulertu duzu? Eta ze ulertu duzu? Gero, erakutsi gu, forma desberdinak, badaude forma batzuk zorrotzago eta badaude forma naturalagoak funtzio hori egiteko. Baina funtzezkoa da. Baiestatzea, egiaztatzea, solaskideak ulertzen duela ongi. Eta hirugarrena da moldatu. Moldatu da hizkuntzaren hizkuntza oso gauza zoragarri malgua da. Malgua. Hizkuntza tresna bada. Baina da tresna bat guk sentitzen ditugun gauzak adierazteko hitzak erabiltzen ditugu. Edo pentsatzen duguna esateko hitzak erabiltzen ditugu. Baina pentsatzen dugun hori esateko sei hitz diran egoki esateko mila hitz, alegia gu dakagun idei bat esplikatzeko mila, milioika modu daude hizkuntzaren bidez hori esateko. Ez dago modu bakarra nire ideia espresatzeko. Nire sentimendua ez dago modu bakarra esateko. Eta orduan, ez badidate ulertzen modu bat ez berdin da, hartuko dut beste modu bat. Edo beste modu bat, hizkuntza zerbait malgua da. Eta orduan, ulertzen ez badidate modu batez, pues bueno, hitzoiek hartuko ditut, botako ditut, eta esango dut, ideia bera, sentimendu bera, baina beste modu batez. Eta da hizkuntzaren malgutasuna. Komunikazio kontutan ez da, ulertzen dit, ala ez ditu ulertzen. Ez, ez baditu ulertzen, moldatu, esan beste modu batez. Seguro modu zail batean esan duzuna, oso modu errez batez esan daitekela. Biatu beste modu bat, mogitu. Ez gelditu hor, arrapatuta ez ditu lertu, ja, pues ezan beste modu batez. Itzori ez ditu lertu, pues ez erabili itzori, erabili beste bat. Hizkuntza da jolasa. Piskat, mintzatzen lehi bati, eskatzen zaio, bertzolari bati eskatzen zaion jolaserako, malgutasunerako puntua. Guazau jolaztea, hombre. Bueno, a ber... Goazen banan-bana, eta ariketa batzuk ingo ditugu, eh? Euskara ulergarria, esan dut hori negoziatu behar dela, sintonizatu behar dela. Orduan, bueno, zerbait esatearen hiru gauza daude jolasteko. Lehenengo da abiadura, mantzuitze egitea. Mantzuitze egiteak izugarrizko laguntza ekartzen du estilo ontako komunikazioan. Zergatik? Pues, poliki hitz eginda, solaskideari denbora gehiago ematen diogulako berak informazioa prozesatzeko bere buruan. Oso askar hitz egiten baldin badugu ez dugu denborarik ematen, eta batzutan galdu egiten da, eta deskonektatu egiten da, eta ja... Pues bueno, polikiago hitz eginda, asko zere mankorrago lortzen da komunikazioa. Bueno, hori jende guztiak ulertzen du, baina gero praktikatzen dutenean batzuei izugarri kostatzen zaie. Eh? Oso gauza simplea da, ulertzen da perfecto, baina gero praktikatu behar da, ze bestela, begibistakoa dana, gero izugarrizko zeltasunak praktikan. Bueno, polikiago, mantzago. Bigarren da, argi, oida, zenbat eta hobeto, ahoskatu, pues, errezten diogu besteari ba, informazioa jasotzea. Hitza jaten baditugu, pues, zailtasun handiagoa. Bueno, hori begi biztakoa da, baina esan behar da eta praktikatu behar da nola bai. Eta hirugarrena motz. Hau oso garrantzitsua da. Motz. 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 A ber. Esalde hau luzea, hau ez da motz. Pentsiodunen bozera maien arabera aurte mobilizazioen ondorioz lortutakoa ez da egundokoa izan, baina ez da horregatik gutxietzi behar. Ua! Zuk hori izaten diozu euskaldun hartzaile bati hola segida, eta zu, Bueno, orduan, zein da
praktikatzen dugun teknika. Bueno, idei hori azaldu, baina esaldi motzen bidez. Kateatu esaldi motzak. Esaldi motzak. Adibidez, eta da estrategia lantzen duguna. Bizkat motz, esaten dugu, euskara ulergarria motz, hitzegin. Esaldi laburren kateamendua. Bueno, ez dugu, pentsiodunek baloratu dituzte bere mobilizazioak. Ulertu du, bale. Eta aurten asko mobilizatu dira. Baina ez dute asko lortu, Egia izan. Ez dute asko lortu. Lortzen dute. Baina lortu dutena garrantzitsua da, Ez dute asko lortu, baina garrantzitsua da. Nik egiten badut kateamendu hori, ulertu diate segituan. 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 Bueno, orduan, bueno, ez da komplikatua, baina praktikatu behar da. Praktikatu behar da. Luzea. Buah. Buah. Bueno, ariketa zuentzat. Hartu papera, bueno, batzu dakazu papera, boligrafoa, espresatu idei hau bost, sei esaldi motzetan. Idatzi, eta gero egingo duzu elkarri kontatu. Ah, pues nik horrela esango nuke. Ta. Oso esaldi motz simple. Idei hori emateko, sei esaldi motzetan. Ea, mesedez, egin zailakera hori. Horla ez du nik hainbeste hitz egiten. Oso ondo. Dori. Irakurri. Bueno, oso motz ere diratera. Bilboko Azkuna zentroan, 20 artista bildu dira erakusketa batean. Gero, denak dira, teknologia digitala erabiltzen duten artistak. Erakusketaren asmoa da ikuslei mundu digitalean sartzeko aukera ematea. Azkeneko hori egin dut badu. Hori bitan jarri. Erakusketa honek badu asmo bat. Vale, punto. Vale. Erakusketa honek, zer lortu nahi dute honek egin. Bai. Punto. Eta gero, ikuslei mundu digitalean sartzeko aukera matea. Bai. Zer nahi dute? Artistak mundu digitalean sartu. Hori nahi dute. Oso ondo. Vale. Azkuna zentroak erakusketa bat egingo du? Vale. Azkuna zentroak erakusketa egingo du. Punto. Mundu digitaleko 20 artista egongo dira. Punto. Haien lanak aurki. Punto. Eta gainera, politikite ikan, konveniera izitza zarteka. Zerak ez azkuan? Zerak ez azkuan? Zerak ez azkuan? Musika ez da notak, zinetziak behar dira, musika sortu da. Hora, irakurri behar dira, bez? Le... Atzera bez, baina punto eta gelitutu pixka.
Azkuna zentroak erakusketa egingo du. Punto. Mundu digitaleko 20 artista egongo dira. Punto. Haien lanak aurkeztuko dituzte. Eta horrela ikusleek ere mundu digitala ezagutuko dute. Perfecto. Oso horreza da, praktika da. Ez da komplikatu, baina praktika da. Vale, perfecto. Bueno, ja egin duzu. Hala, beste bat. Egin didate komentarioa oso pertinentea. Claro, hemen agertzen diren esaldiak oso korapilatuak dira idatzizko erregistro berriatik hartutako gauza dira. Eta normalean idazterakoan askoz ere modu korapilatzuan idazten dugu, ez da? Bueno, egin dugu, harik eta, justo, propio. Ekarri dut oso gauza komplikatua praktikatzeko. Baina ahozkoan, nahiz eta horrelako hitz potoloak ez erabili berdin da. Askotan, figatzen bat, oso luze hitz egiten dugu. Azten gara, ba, eleko gogonean ikusi nun laguna, jo, esan nien etortzeko, baina berak esan zidan, nahi, ze... lehenko gunean lagun batekin egon nintzen, punto. Eta, bakizu zer esan zidan, punto. Beritzara joateko, punto. Eta, nik ez nekoan gogorik, punto. Eta ez nintzen joan, punto. Esan beharrean, ba, lehenko gorea torzita da, eta pentsatu nuen akaso jungo nintzela, baina hobe pentsatu nuen izkutea, eta ba. Oia, osko registran, baina luze ere. Orduan, motz, motz. Idei hori. Ongi da. Bale. Aurrera goaz. Hau da, bigarren trebetasuna, egiaztatzearena. Hau oso lotuta dago euskaraz egiteko behar dugun seguridadearekin. Guk teknika hauek aplikatu du harreman naturaletan, lantokietan. Orduan, lanean ari dira, eta orduan, seguro egon behar dute ongi ulertzen diotela, lana ez da txantza. Orduan, ziurtatu dira ongi ulertu diatela, ze igual agindu bat eman diozera baita egiteko ongi. Orduan, guk euskaraz egingo badugu behar dugu ziurtasuna ongi ulertzen ari direla, gure solaskideak. Orduan, hor zer da, baiestatzea. Orduan, baiestatzeko, modurik naturalena da lehenengoa. Izildu eta itxaron. Hoi da lehen esatzen da, punto! Eta gelditu. Gu batzutan oso gaizki daramatzagu izilduneak. Guazten gara izketan. Eta besteak ez badu ezer esaten, orduan jarraitu dugu izketan, eta espazio bete. Bueno, komeni da praktikatzea, zerbait esan eta gelditu zain, itxein, aber berak zerbait esaten duen. Gero ikusiko dugu bigarren parte da ulertzailea. Ulertzailea trebatzen dugu bera aktiboki parte hartzeko ularrizketan. Orduan, ulertzaile batek ularrizketa egiten denean ezin du isilik egon. Zerbait esan behar du, komentario bat egin behar du, egiaztatu behar du, eskatu, zerbait egin behar du, baina ezin du izilik egon. Orduan, da bi parteak entrenatzen ditugu, bi parteak komunikazioa delako. Orduan, kaso honetan, mintzatzaileak egiten du, zerbait motza esan, eta gelditu. Berari, solaskide txanda emateko, zerbait esateko. Eta horrek, aukera ematen du askotan, probatzeko ulertu duen, aldertu duen ulertu.
Eta bigarren nahia da zuzena da galdetu. Batzutan gu gau kantzematen dugu jarri duen aurpegiagatik edo egin duen komentario arroengatik ez duela ongi ulertu. Orduan nola ezin dugu zalantzarekin gelditu ze bestela erderera pasako garelako. Orduan hoberena da zuzenean galdetza. Ulertu zu? Eta ez bakarrik modu orokorrean. Eta horretan asko insistitzen, bezik eta igual lehenengo sarrera izan daiteke orokorrean. Ulertu duzu? Eta ez daizu, bai, ez. Baina bigarrena da, ondo, baina zer ulertu duzu? Alegia, ulermen zehatza, zer ulertu duzu? Zer? Orduan, galdera horrekin behar dugu bestea, egia zatza, pues que mañana va a venir el técnico, ¿no? Has dicho eso, ¿no? Ah, vale, ondo. Ez dut hori esan. Horan, tarteka ez beti. Ularrizketa ez delako euskaltegia. Hau da, benetako harremana, lantokia, familian, kalean egiten dena. Baina tarteka egin behar da. Tarteka egin behar da. Orduan, bai orokorrean, baina gero zehazki, zer ulertu duzu. Eta horrek izugarrizko seguridade ematen digu. Ongi da. Eta hirugarren kompetentzia da moldatzearena. Moldatu. Alegia, esan beste modu batez ulertu ez dizutena. Batzutan egiaztatzen dugune, ulertu duzu, zer ulertu duzu? Berak egin, que mañana va a venir el técnico. Eta orduan gu konturatzen gara ez duela ondo ulertu. Orduan, zein da gure jokaera? Ulertu ez dituen hitzak esplikatu, edo zer, ez. Kontua da, beste modu batez esatea. Beste modu batez esatea. Eta hemen ere bereizketa argia dago euskaltegia eta kaleko komunikazioaren artean. Hau ez da euskaltegia. Euskaltegi batean, pertsonak zerbait ulertzen ez duenean, adibidez, hitz bat, forma gramatikal bat, ez badu ulertzen, orduan irakasleak hartzen du tarte bat hori esplikatzeko. Demagunik esan diot, gaur egun, zeo biren ekoizpena ikaragarria da. Eta bestea, ekoizpena? Ekoizpena? Euskaltegian zer egiten du irakasleak? Ekoizpena, pues bera, ekoitzi da, adibidez, lantegi batean, gauzak egiten dituzte, eta gauza hori egitea hori da ekoiztea, eta azte dira, esplikatzen, hitza esplikatzen. Baina kalean, hau ezin da. Kalea ez da euskaltegia. Orduan, ulerrizketan praktikatzen duguna da hori, ez esplikatu, esan beste modu batez, aprobetzatu hizkuntzaren malgutasunaz. Adibide ontara bultatuta. Bai, ikaragarri hasi da zeo biren ekoizpena irakurri dut prentzan. Ekoizpena? Ekoizpena, lasai, txoin, esango dizu beste modu batez. Eta hartzen dut ekoizpena, zaz! Alik eta urrutenea botatzen dut, ta! Eta zango dut beste modu batez. Bai, pues, normalea, bakizu, lantegi zeo bi asko botatzen dute, baina gero eta gutxigo. Hori akurri dut, gero eta gutxiago botatzen dutela, zeo bi. Ekoizpenak endu du, eta esan dut ideia beste modu batez. Bueno. Badago jolaz bat, nola da, tabu.
tabu, debekatutako hitzak. Zuk zerbait kontatu behar duzu, baina hitz batzu dituzu debekatuak, ezin dituzu erabili oso, no? Hau da tabu. Oazio jolaste da, jolasa da, hizkuntz jolasa da. Orduan, tsunami horrek kalte handiak sortu ditu Indonesian, esan diot hori. Bai, prentza erakurri dut, Indonesian, bo, tsunami batek kalte kritikara garriak sortu ditu. Kalte! Bale? Itz debekatu da, zin dut kaltera bi. Pues, orduan, pesan gode beste modu batez, beste modu batez, oso, no? Pues, joder, Indonesian tsunami bat etorri da, eta dana txikitu du. Dina txikitu du. Itze guztiak erori dira. Ya está. Ez du tematu behar kalte hitzarekin, kalte esplikatu, ez da beharrezkoa, hori euskaltegi batean bai, ularrizketa kalean, ez. Batzutan, esan izan da euskaldun bat filologo bat, ez da? Baita ere esan zitekeen, euskaldun bat irakasle bat. Batzutan, bai, esplikatu behar du, ez da esplikatu behar. Egin behar da, modu komunikatean, beste modu batez, esplikatu gauzak. Jarri binaka lehen ausen duten bezala, urrengoak lana zuentza dira. Oron jarri binaka lehen ausen duten bezala, eta ahoz egingo duzue ariketa. Nik ez dizu zuri ezer leporatu, eta bestea, leporatu! Orduan, benga, zuetako batek, hartu leporatu, bota zakarrontzira, eta esan beste modu bat, ez? Irudimena edo zein modu izan daiteke. Benga, bilatu modu da. Osondo. A ver, osondo. A ver. Esan zuk modu batez. Ba, nik ez dut zuregatik esan. Ez dut zuri ez errua bota nahi. Ez da horregatik. Osondo, hiruak era, eta lau. Eta mila. Eta mila daude. Mila, perfecto. Perfecto. Beraz, kontua da, esaldi osoa berregin daiteke. Bestiz batzuekin berdin da, ideia mantentzen da, hitzak aldatzen dira. Zutzen balgu da. Oso ondo, venga, beste... Aurre zara, venga. Batzutan nahiko dira sinonimoak, beste batzutan esaldi osoa berregin behar da. Jolastu, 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 venga, gozatu. Hola, la mitad. Hola, Isolak irabazi zion bengo etxeari. Irabazi, batutan oso da, batutan da sinonimo bat jartzea. Beste batutan esaldi oso gara egitea. Edo zein modu, eta bigarrena irabazi, eta ez gugurten irabazi. Beste modu bat, ez? Pues, joder. Hola, Isola, COVID-19, goita 0. Jolaza da. Azkenean, sartzen bat horretan, azkenean disfrutatzen duzu eta guzti ondo pasatzen duzu. Baina kau sartu dela. Sartu dela eta, oh, teknika egin garria da. Sartzen bat horretan guzti motzila, baizik da. Ondo. Bale. Badozu bat hemen adibide gehiago, utziko dugu oraingoz. Bale. Ez dut tarte guztia jan nahi gero elkarrizketarako. Bale, orduan orain arte mintzatzailea, ez da? Mintzatzailea, ze gauzak, ze kompetentziak praktikatzen ditugun. Eta orain bigarren partea, ulertzailea. Eta ulertzaileari eskatzen diegu aktiboki ulertu behar duela. Ezin duela izilik egon. Eta orduan,
Zer esan nahi du aktiboki ulertzeak? Pues gutxienez hiru gauza hiek izan daiteke: komentatu, komentariok egitea, egiaztatzea edo eskatzea. Komentatu. Zuek imaginatu nik zerbait esan diodala euskeraz. Haizu, irakurri duzu egunkarean Indonesiakoak kriston tsunami etorri eta joitze guztia bota ditu. Eta berak ulertu du, eta nola ezin duen izilik egon, egin behar du, abiz komentario, no jodas, todo, pero, ¿cuándo ha sido ese tsunami? Elebiko elkarrizketa da. Era, komentatu du eta... ulertu dit. Badakit ulertu didala. Badakit ulertu didala. Baina hortarako, berak, komentatu behar du. Ez du izilik egon. Ze orduan, zalantza. Orduan, zalantzakin, erdera da. Bigarrena da, egiaztatzea. Egiaztatzea. Batzutan, ulertzailea berak zalantza dauzka ongi ulertu duen ala ez duen ulertu. Eta ulertzailearentzat ere ez dago okerragorik zalantzatan gelditzea baino. Ze zalantzetan baldin badago, besteak euskeraz egiten duenean, segurazko ez du nahi izango euskerazko komunikazio hori ulerten ez duelako. Sentsazio delako zerbait galtzen duela. Eta garantzitu izan daitekela, ez da komodo sentitzen. Orduan, ulertzaileak ere ziurtatu ere ongi ulertzen nahi dela. Eta orduan, pues, kaso horretan, pues, oso ondo, horre, ikusten duzu manifestazioa, bestakit, bai, gazteak horari da, aldarrikapen batzuekin, ez dakit zer diren. Eta bestea, que has dicho que los jóvenes, que están, ¿qué? ¿Qué? No te he entendido. Es aldarrikapena, ¿qué? ¿Qué? Eta orduan, beste modu batez. Bai, gazteak, hor, pankarta bakate eta hor jartzen dut zerbait. Ez dakit zer eskatzen duten. Eta orduan besteak, egiaztatu. Que están pidiendo algo, que no sabes lo que están pidiendo. Bai, hori da, bai, eskatzen ari zerbait, aldarrikapen batzuk eskatzen ari da. Igual ulertu ondoren erabiliko dut hitza. Erabiliko dut hitza, baina ja hitz horrek ez daka garrantzirik, ja ulertu duelako ideia. Orduan, izan daiteke ulertzailearen aldetik aktiboki, entrenatzen dugu, ba, komentarioak egiteko, elebiko elkarrizketan formatuan gehienetan, beste batzuta egiaztatzeko, zalantza daukatenean ulertu ote duten, eta hirugarrena ulertu ez dutenean, hirugarrena zuzenean eskatu. Haizu, ez dizut hori ulertu. Aldarrikapena zer da, edo, esan dezakezu beste modu batez? Me puedes decir otra manera? Espera, que me he perdido. ¿Qué es lo...? ¿Cuál era el asunto? Orda, eskatu. Orda, baina izin dute izilik egon. Orda, aktiboki ulertzea. Eta hori izugarrizko laguntza da mintzatzailearen tzat. Izugarria. Konexio komunikatibo dago zebestela. Zentu hortan ulerrizketa da bi protagonisten artean eraikitzen da komunikazioa. Eraikitzen dugu komunikazioa. Ni saiatzen naiz, ulertzailearen egiten eta zurekin negoziatzen, eta ni saiatzen naiz, ongi ulertzen ote dudan, zuri pistak ematen, zuri laguntzeko. Elkarri negoziatzen den, eraikitzen den komunikazioa. Bueno. Bukatzeko bi ideia teoriko. Bueno, hemen daukazu laburpena. Ja, segurazko apuntatu daukazu. Mintzatzaileari zer eskatzen zaion, ulertzaileari zer eskatzen zaion, eta orduan funtzio osagarriak dira. Bi ideia teoriko. Bukatzeko. Lehenengoa, elebiko elkarrizketen indar disonantea. Esan dugu elkarrizketetan,
ulerrizketa metodologian askotan formatoa ematen dela elebiko elkarrizketetan. Bueno, elebiko elkarrizketek izugarrizko disonantzia sortzen du. Disonantzia da deserosotasuna. Elebiko elkarrizketak artifizialtzat hartzen ditugu. Gaude, eta nola sortzen dute motivazio indarra beharra sortzen digu oreka bilatzeko, konsonantzia, harmonia. Eta nola aurkitzen dugu harmonia? Hizkuntza berean, biok arituta hizkuntza berean, ele bakarreko elkarrizketan, simetria, hizkuntza simetrian, zuk erdera nik erdera, zuk euskeraz nik euskeraz, simetrian aurkitzen dugu erosotasuna. Baina elebikoak egiten dute disonantzia. Eta disonantzia horrek behar sortzen dugu konsonantziara joateko. O musikan bezala, musikoa baldin bazarete badakizue badaudela nota batzuk disonantzia sortzen dutenak eta horrek eskatzen du resolbitzea konsonantzia batekin. Musikaren joko hori da. Bueno, zergatik esaten dut hau guztia. Elebiko elkarrizketetan disonantzia, deserosotasuna sortzen denean, deserosotasun hori berbera da, mintzatzailearentzat edo ulertzailearentzat, bientzat. Ez da bakarrik mintzatzailearentzat. Besteak, ulertzaileak ere, inkomodo dago. Elebiko elkarrizketetan. Orduan, hau da, dema. Elebiko elkarrizketa dema moduko bat. Dema, lehia moduko bat. Ikusteko zen aldek lortuko duen oreka. Euskerara pasata lortuko dugu oreka edo erderara pasata lortuko dugu oreka. Eta bitarte mantentzea tentsio hori. Orduan, zentzu horretan euskaldunontzat euskeraren erabileraren beharra sortu nahi badugu modu natural batez, daukagun armarik indartzunetarikoa da elebiko elkarrizketak. Guk mintzatzaile batek sortzen dionean euskaldun hartzaile bati elebiko elkarrizketa bat, ari gara beharra sortzen edota erderera pasatzeko edo euskerara pasatzeko. Normalean, egoera normaletan, euskaldunok egiten dugu amore, ematen dugu, eta ja, egokitzen gara erderara. Jasta, bukatu dira arazo guztiak. Bukatu da disonantzia. Horrela lortu dugu oreka, erderaz. Baina, zirkustantzia batzuen gatik, gure entrenamenduen gatik, euskaraldian gaudelako, ularrizketa esperientziak antolatzen ari garelako, kontesto babestu espezifiko batean baldin bagaude, eta mintzatzaileari onartzen baldin bazaio zuk, euskeraz egin dezakezu naiz eta inkomodo izan, izugarrizko beharra sortzen ari gatzaizkio ulertzaile berak pasatzeko euskerara. Eta alduenetan pasako da, kasu gehienetan. Joera, ez beti. Baina joera izango da, nola, horrek eusten dio euskerari, gainera esperientzia horretan, horrela da, eta gainera ongi iruditzen zait, pues orduan, aldudanetan egingo du jauzi, nik ere aldudan, igual, batzutan ez aldi motza, gero luzeagoak, orduan, izugarrizko, erabilera bultzatzeko dakagu mekanismorik, eraginkorrena da, elebiko elkarrizketak. Bueno, bigarren ideia da ulermena elikatzea, gaitasuna, ulartzeko gaitasuna hobetzea, hori dela biderik emankorrenetarikoa, edo zuzenetarikoa, mintzamena bera hobetzeko. Alegia,
Ularrizketan, ez diogu eskatzen ulertzaileari euskaraz hitz egiteko. Esate du, berak bere burua erregulatzeko. Erregulatzeko. Ez diogu eskatzen mintzatzeko. Baina, mintzatzailea etengabe entzuten ari da. Etengabe entzuten ari da euskeraz. Etengabe entzuten ari da euskeraz. Eta ez bakarrik entzun, ulertzen ari da etengabe euskera hori. Etengabe ulertzen ari da, etengabe ulertzen ari da, etengabe ulertzen da. Eta ulermen horrek egiten du busti, zirimiri bezala, busti, hitzak, espresioak, formak. Eta azkenean, oso salto txikia dago, jasotzetik zuzeu gero esatera. Hizkuntzak modu naturalean horrela ikasten dira. Entzutetik ikasten dira hizkuntzak. Mintzateko gaitasuna belarritik dator. Orduan, ulerrezketarekin ari gara bi gauza egiten. Elebiko elkarrizketa motarekin izugarrizko behar afektibo emozionala sortzen ari gatzaizkio ulertzaileari euskia erabiltzeko. Eta bigarrenik, mintzatzaileak euskaraz egiten duelako modu ulergarrian, eta entzut, ulertzailek ari da etengabe hobetzen bere egoera ulermenetik, eta izugarrizko egin biderik zuzenena berak ere mintzamenean aurrera pausoak emateko. Hizkuntzak modu naturalean ulermenetik datozelako, belarretik datozelako. Bueno, horraino, transmititu nahi nituen mezuak, irati, orduan, igual, gogoa behin bat zuen, elkarrezketa bat edo kalderak edo hori duzu. Hori da, badaukagu ordu erditxo bat, pasatxo, aprobetxatu. Pilokarik eta eskine dizkigu, baina bueno, nik uste dut kalderak eta gogoetak egitego gunea ere badala. Eskatu hitza eta pasatuko dizuegu mikroa, bai? Karo, hau, erraza da, irudikatu duzun moduan, hau da, bi pertsonen arteko elkarrizketa batetan. Nola eraman daiteke hau, bueno, jende bat, talde bat dagoen elkarrizketa batetara. Demagun, jo bese, ez dakit lagun talde bat, gaur egun, lauko mai horietan, ez? Eserita, lauko maiaren inguruan. Bat azten direnako hitz egiten, esaldi laburrak esaten azten da, bestea sartzen da. Hor batxutan, joera daukagu batxutan, itxe egitera luze, besteak ez itxe egiteko guk bukatu baino lehen, ez? Erdoan, holako elkarrizketak nola egiten diren. Eta gero, badago beste oreka bat, ez? Disonantzia horretan. Eta beste oreka hori da euskainola. Ez dakit, nola... Bai... A ber, lehenengo galdera, bai, talde handia danean, hau komplikatu egiten da, honek eskatzen du talde txikiak, babes bi hiru lagun. Izan ere, lantokietan guk hau antolatzen dugu hirukotan. Oso gertuko langileen artean, eguneroko harremana dakatenak hirukoen artean. Eta normalean jartzen dugu ulertzaile bat eta bi mintzatzaile. Eta orduan, hoi da. Talde honetan egoera komplikatu egiten da. Komplikatu egiten da hasieran. Hasieran. Hasieran behar da guk jenderi bi orduko formazio eman ondoren, bi edo lau ordu, segun nola dauden, bi lau orduko formazio eman ondoren, bi hilabeteko esperientziak egiten dituzte euren lantokietan. Orduan, behar da, adibidez, bi hilabete gure ustez, barneratzeko, natural bihurtzeko jokaera horiek. Behin, natural bihurtuta praktikaren bidez, gero,
taldeetan zaudenean, segurazko biatuko zu modu batez beste egiteko. Ja barneratu dituzulako kompetentziak. Baina lehenengo kolpean, zaila da talde honetan egitea. Bigarrenean, behin barneratuta ularrizketa kompetentziak, bueno, moldatzen zara, ondo. Zeya, egokitzen duzu. Baina behar da, entrenamendu bat. Formazioa eta bilabeteko hori da gure eskarmentuaren arabera. Eta gero, Euskainolena oreka eltzeko, bai, egia da, hori da, Euskainola hori da, horregatik sortzen da Euskainola. Hori da, izkuntzen nazketak, rom, mendikandi, rom, hori da, ondo. Hori, hori, prinsipio berbera izango litzateke. Euskainola baldin bada, oreka sortzen duena, alde batek, Euskainola erabiltzen ez duenean, euskeraz, nazketa gutxiko euskera erabiltzen duenean, orduan bestei sortzen die dezerotasun puntu bat. Orduan, hori da. Orduan, kasu honetan mintzatzaileei guk eskatzen diegu, igual erdalitzak erabili beharrean, adibidez, zerbait ez duzu lertu ez duzu itzulpena eman beharrik, erabili beste modu bat euskeraz. Adibidez, aldarrikapena egin dute gaztek eta aldarrikapena eta bai, erreibindikazioa egin dute. Bueno, esan beste modu batez, eskatzen ari dira zerbait, ez da gizte eskatzen duten. Azte beste hitz batzuk erabiltzen dut, baina ardera da pasagabe. Alegia, batzutan, guk mintzatzaileok egiten dugu, komunikazio zailtasunak ditugunean, euskerazko zailtasun hori gainditzeko erderaz baliatzen gara, eta ez da beharrezko. Modu naturalizatzen euskeraz ditugun bitarteko egin. Orduan, mintzatzailea, esperientzia babestu batean, pixka eta horta bideratzen badugu, bueno, pues sortuko die, desoreka, disonantzia bestei. Baina, bueno, ere ez da arreza izango, Ez da arreza izango, ze nola tarteko, ez da muturrek, disonantzia ez da inundia. Erreraz eta euskeraz, disonantzia handia, baina euskainola tarteko, eta orduan, tarte txikiago da eta disonantzia txikiago da. Bai. Eta hain zuzen ezke, horregatik, hemen ez dakit filologo da hon, baina horregatik aldatzen dian hizkuntzak. Hori natural bihurtzen da azkenean. Hemendik 200 urtetara ez garen inore egongo botako dut profezia bat. Segurazko, hemendik 200 urtetara Euskal Herria euskara normalizatu bada, igual ergatibo desagertu da. forma gramatikal asko guretzat gaur egun arrunta direnak desagertu dira. Alegia, euskarak ezagutuko du evoluzio bat, guretzat oso arrotzak diren gauzak, eta ordua izago da, pues, normalak. Eta hori da, nahasketa horien bidez naturalizatu egiten da. Horregatik, batzutan oso zaila da horiek aldatzea. Vale. Oime. Bai, ez, aurretik ere sortu zait antzeko zalantza bat, zaitzek aipatu du, ba, erderakadena eta ez dakit horren beste zalantza den o behar bada osnarketarako zea bat ematen diana, baina edozein kasutan pentsatzen dut soberan ez dagoela hemen aipatzea. Egia da gako batzuk eman dituzula, esate baterako beste era batera ere esatea bakagula, baina pentsatzen dut eta jariotasunaren izenean edo
askotan errazago egingo zaigula erderakadetara jotzea. Eta horrek sortzen dit nola baiteko barne eztabaida bat, esate baterako, guk badakagu inolako ardurarik bestearen ziketarekiko edo euskararekiko, esate baterako, zilegi da erderakadetara jotzea besteak ulergaitzan, nahiz eta jakin horrek nolabait nahastu dezakela bestea. Horreantzean, hitz horiek erabiliz pentsatuaz hori euskara dela, ez da nean. Ondo, gu ez gara oso filologoak kontu duietan. Alegia, gu kalean erabiltzen ditugu, kalean erabiltzen diren hitzak erderazkoa baldin badea, pues, guk ere erabiliko ditugu. Alegia, aldarrikapenak, nork esaten du aldarrikapenak? Reivindikazioak, pues, igual esaten du aldarrikapenak, eta reivindikazioak esaten dugu. Oso oitu, oso, alegia, ez dugu eskatuko euskaldun hartzaile bati, ulertzeko, guk egun normalen erabiltzen ez ditugu hitzak. Osa, ja nahiko alegin egiten gara komunikatzen euskaraz, gainera oso zorrotz jartzeko, orduan guz gara zorrotz jartzen. Baina hori da zentzumen ere, bai. Osa, ez erabili behartu, alegia, joder, eta zer, benitu zara, zeran benitu zara, eta, orduan, oia, kalean, euskaldun arrun batek erabiltzen ditu hitzak, erabiliko ditu, eta hitz horiek ere erdaz ez denak, erdaz esango ditu. Osa, guk, zaietzen gara euskaltegi kutsu aliketak egin kentzen. Ez, ja, berez nahiko alegina baita, baina egeitzen baldin badiago prurito filologiko hori. Ez. Nik uste dut gauza guztiak arte da, nola esango nuke, evoluzio bat. Igual garrantzitzuena da, lehenengo momentu da, normalizatka gure arteko euskarazko komunikazioa. Naiz eta igual ez oso izan, baina gero, baldin badago euskarazko komunikazioa, aukera egongo da, denborarekin hori joateko aurrerako zuak ematen, hobetzen, fintzen, baina lehenengo kolpean, egun oso malu jokatzen dugu horrekin. Artura esaten zenon, ea guk gure artura da beste informazioa edo. Baina, ez ari goa, eta baita ere, azkenik, aipatu duzuna batik, baina, emendik eta egun urte, eta bada, eta aldi goa da, ia hori horre den gure, nola baita gure errua, edo gu horre eriko artura da kagun, akitik ere, egizkiarek Nik burutik enduko nituzke erru hitzak eta horrelako ardurak eta ez. Kontua da, nik euskaraz egin nahi dut, bai. Sortuan, eta nik zurekin euskaraz egiteko, modular garen egiteko egin behar dut, barak izkietiz batuk, baina horiek ez dute funtzionatzen. Erabiko ditut, zurekin funtzionatzen duten hitzak. Zagatik, euskaraz egin nahi dudalako ni, egoismoa gatik. Nik zetuzu formatu nahi. Nik euskaraz egin nahi dut. Eta orduan, nik euskaraz egin, behar duzuk niri ulertzea eta zuk pistak ematea jakitik ulertzen nahi zaren. Eta horren ondorioz, zorionez, iristen badin bazara hobeto hitz egitera eta inkluso hitz egitera, joder, zanpan eta guzti. Baina, honetan badago eskema aldaketa bat, alegia, ez da zu gatera negatik. Nik euskaraz egin nahi dudalako. Eta gertatu,
dira daukate jornen da mezuta. Eta falta dela hiek nirekin eta bai, bai. Bi gauza, ulermena, ibarkatu, mingaina astintzen hasteko beharra eduki berduzu. Beharra. Gu hemen plantatzen ari gara, elebiko elkarrezketak dela euskaldunon esku daukagun armarik oberena, euskaldun hartzailei beharra sortzeko. Hori da bat. Eta bigarrena, baliteke ulermena astindu dutela zerbait, baina haietako kasu gehienean, bere bizitzaren garai batean, igual eskolaldian, baina arrez geroztik, pasa dute, hamar urte, hamabost urte, hogei urte, ez dute egunero hitz bakar bat ere entzuten. Bere bizitzan ez da existitzen euskera, ez da existitzen. Ez dute zer entzuten. Orduan, garai batean izan zuten, baina ulermenean egin duten hori ez du biderik aurkitu ulermenerako. Zergatik, sozialki ez dakatela beharrik. Eta orduan, hau da, ulerrezketa eta lehiko elkarrezketa da, gu euskaldunon esku dazkalgun tresna gutxinetarikoa, baina oso indartzua behar hori sortzeko. Beraz, ulermena, persona hori zeurazko, badakate biltegi bat. Baina biltegi hori ez dakate beharrik mugilea arazteko. Ez dakate beharrik. Ez dakatu beharrik. Baina beharrik izango bat dute, zeurazko, ostia, bera, hori, oain dela bi iruia bete, egin ditugu esperientzia batzuk Lautadan. Lautadan, zaitu gara, metodologia hauek, bai ulerrezketa. Adibidez, ularrizketa zehazki familitan aplikatu dugu. Bost, sei familitan. Bost familitan. Ularrizketa. Bueno, ulertzaile batzuk ziren bere garaian A ereduan ibilitakoak. A ereduan ibilitakoak. Eta kitxo. Egin zuten bere garaian, eta arrezen uste ez dute inoiz euskara zentzun. Haiekin hasi gauzak esplikatzen hasieran zeharo erdoilduta. Erdoilduta. Bueno, pazientziakin sei bukaeran edo zein gauza kontatu esaldi motzetan eta bar eta iristen ziren ulertzera. Orduan ulerrezketari esker aktibatu egin da beraiek zeukaten biltegi eskaz bat, ze aeredua petza zer den. Baina biltegi izkaz horrekin ere posible zan nik euskaraz egitea bereiekin, eta edozen gauz esplikatza, baita fizika krimi nuklearra ere nahi izan ezkeo. Baina ez dakate behar, guk horiekin ez dugulako elebiko elkarrizketarik sortzen. Zergatik, guk horiek normaleak erdalduntzat hartzen ditugulako. Eta orduan, soziologikoki, politikoki ez dago beharrik euskaraz egiteko. Guk euskaldunok ez diegu beharrik sortzen orduan, haiek daude konfor egora batean erabatekoan. Eta orduan, daukaten biltegit ez da inoiz aktibatzen. Eta ulermenean daukaten ez da inoiz mintzamenerako biderik egiten. Eta hori gure kalterako da. Gure kalterako da. Ze, orduan beti aurkituko gorelako solaskide pilakin zailtasuna dauzkatenak eta orduan oso espazio eta aukera gutxi izango du euskaraz hitz egiteko. Osa da borobila. Borobila. On. Hau da, eusa inglesa edo, ez? Askotan aipatu duzu, ulerzketa metodologia lantzen dela eremu lan eremuan.
Baina horrek adierazten du aplikatua dagoela eremu soziolinguistiko zehatz batetara. Hau da, euskera nahikotxo normalizatua dagoen eremu batetara. Nik, hamengo ikuspuntutik, eta zuk aipatu dituzu Arabako datuak, Arabako datuetan ikusten dugu, bueno, hartzailekin batuta, 40%-ra heltzen dela, metodologia hau aplikatzeko aukera. Hau, geroz eta helduagoak diren populazio sektoreetan, geroz eta zailtasun handiagoa dago. Eta iruditzen zait, zenbait eremutan, periferikotan, demagun, ez? Gasteizen uste periferikoa denik, baina, bueno. Aplikatu beharko litzatekeela beste errealitate sozial batzuetan. Hau da, elkarrizketak ez lirateke zentratu behar lan eremu batean. Ze elkarrizketa euskaldunak emateko aukera oso murritzak dira lan eremuetan. Hau da, zentratu beharko lirateke gazteagoak diren populazio hoietan. Ez diote, imaginatzuta guztia aztertuta dagoela, baina fokoan un jartzen duzun oso garrantzitsua da. Bai, ez dakagu hain ongi aztertuta hori. Gu lan munduan hasi gara, angeun delako, baina bueno, egia esan egoera soziolinguistiko ezberdinetan, adibidez Bizkaiako zonalde batzutan oso erdaldunak eta aplikatu izan dugu ularrizketa, Gipuzkoakotan ere bai, baina Bizkaiakotan ere bai, eta orain lautadan, pues adibidez, familietan aplikatu dugu. Hori ikar lerro hori horrenik zabalik dago. Ikusteko nun aplika daiteke hobeto, nun funtzionatzen duen hobeto. Ezin dizute erantzun. Nire ustez, funtziona dezake berdin ingurune euskaldun batean, edo tarteko batean, edo erdaldun batean. Alegia, oso toki erdaldun batean, temagun. Gu hirurok, gu gara kuadrilako hiru lagun. Edo lantegi bateko hiru lagun, eta zego zondo. Gu elkartzen garenean, guk horrela jokatuko dugu. Bueno, pues egiten bazu horrelako arigunetxo bat, nahiz eta inguruan, bueno, baina gu gaudenean, gauden horietan, pues ez dakit zenbat ordu izango den, guk biatuko ditugu, sortuko ditugu gure espazioak, hori praktikatzeko adibidez, egin daiteke. Eta hori da denentzako onuragarri. Eta, bueno, hori ez dago lotuta ingurune soziolinguistikoarekin. Egin daiteke talde txikitan, eremu babes txikitan. Baina ikusteko dago, ez, zutazaten zuna, bueno, gazteak, adinaren arabera, hori da beste aldagai batzuk, ez dakik gurentzunik. Zadiot, alegin egiteko momentuan ere, frutuak jasotzeko aukera gehiago dituzulako, ba, segun non jartzen duzun azentua, ez? Bai. Ikusten nuelako, bai, eski lan ere muara eramaten baldin baduzu egoera, egia da, eske, no, aste honetan egon lagun batekin hitz egiten, bere fabrikako egoerari buruz, eta guzti hori, eta konparatzen zuen, bere homologoa zen beste fabrika batekin Gipuzkoan, eta zer realitate desberdin daude, zer ritmo desberdin, nola markatzen diren ritmoak, eta bueno, ba, hor dauden egon daitezkeen desajusteak, ez? Eta non jarri bar diren? Claro. Zuri errazago iruditzen zezu lan munduan, kalean gazten artean baino? Errazago, zailago? Errazagoa? Non errazago? Imaginatzen dut Gipuzkoan, zailtasun handiagoak daudela, eta puztu egiten dela, lan eremuan, euskalduntzea emateko. Ze, igual elkarrizketa errealitatea soziolinguistikoa ona izan da ere, elkarrizketa kantitate euskarazko erabilera murritzagoak ematen dira lan eremuan. Eta diagnostiko horretatik egiten baldin badugu ariketa, ba, zentratzen gara horretan, baina eske hori trasladatzen baldin baduzu, hemengo Mercedesera, horrelako ariguneak egiteko aukera oso murritza daukazu. Eta gian apostua, beste nun baiten egin behar duzu. Bueno, gauza bat izango dizute, gure metodologietan behar ditugu eremu haundiak, eta trinkoak denak ulertzea eusle metodologierako. Orduan bai. Baina ularrizketa metodologia aplikatzeko nahiko da guk sortzen ditugu hiru pertsoneko gunetxoak. Ez da behar ikaragarrizko gune giro, ez? Osea, hau aplikaiteke
oso zonalde erdaldunetan, baldin bada irukide enkarterritan aplikatu dugu, Bizkaian, ean gire sozioa da zero. Hori, beste gauza bat. Impresioa, eta da hipotesi maila hoa indikan testatu gabe dagona, iruditzen zaigu, segurazko errezago izan daitekeela lan mailako lan mailan aplikatzea guztia talde afektiboetan baino. Lan munduan komunikazioa neutroagoa da. Teknikoa bai, baina neutroagoa ere bai. Baina ja sartzen gara familietan, sartzen gara kuadriletan, hori ja interferentziazko daude aldarri afektibotik. Pikes, rol aldaketak, orain ulertzen dizuen. Demagun azerretu gara. Eta orain zu zara ulertzaile, eta orain hitz egingo duzu oso komplikatu zu ez ulertzeko, eta... lautadan ikusi dugu. Lautadako esperientzian, zailtasun handiago izan ditugu lan munduan, baino. Bueno, orduan, azten artean, kuadrian, pues ez dakit ere errazagoa den. Zek, adibidez, kuadria giroak, irekiagoak, lan munduan, ere modera finkoagoak, estableagoak. Demora asko pasatzen zuen elkarrekin, gutxe batuki berean, gutxe bat gauza berekin. Baina kuadria bat, kuadria bat, igual karten zara bat, aldatzen da, beste bat etortzen da, ez daki zer. Igual azten ikusten eta rengoan masko eta oso bizia, oso aldakorra, oso dinamikoa dira. Eta orduan horrelako esperientzia sakontan egiteko igual baliteke zailtasun gehiago eukitzea. Baina alde aztertzeko dago, eh? Aldarri afektiboa eta gero antolak eta maiakoa. Bueno, badugu beste galderatxo pare baterako tartea, aprobetxatu. Bai. Bai, behin eta berriz aipatu zu elkarrizketa elebidunek erabilera handitzen dutela, ez? Ta hemen okurritzen zaitola ikusentzunezko edabideek, bai, adibide edo eredu moduan jokatu dezaketela, ez? Uste duzu bertako arduradunek honetan pentsatzen dutela? Ikusentzunezko hauetako arduradunek honetan pentsatzen duten, ez? Elkarrizketa elebidunak, ba, euren zeretan txertatzearena edo. Ez dut uste, pentsatzen dutenik. Ez dut uste. Bai, nik adibidez, Euskaraldiaren arira, faltan somatu dut, ETV bin, elebiko elkarrizketak. Bai? Nik uste dut komunikatiboki inpaktu ikaragarri izango luk. Bom! Euskara presente dago, horrelak izan, hor entzulen artean egongo dira euskaldun asko, eta euskara existitzen da. Baina posible da, elkarra ulertzen dute, ahi ba. Horrean, horako dramatizazio bat. Komunikazioa arazo dago bi partetatik. Gu euskalduna, esan dugu, gehienetan euskaldun hartzaileak erdalduntzat hartzen ditugu eta erdera jokatzen dugu. Baina ezke, beste aldetik, euskaldun hartzaileek ere, askotan, beldurra diote euskarazko komunikazioari. Eta nahiago dute, erdaldun gisa agertzea, zer dugu, euskaldun honek, pentsatzen baldin badu nik, euskaraz ulertzen dut hasiko nahi euskaraz, eta nik ez du nahi, edo galduko naiz, eta inkomodo izango da, eta nahiago dut, erdaldun txaratzea, bide hori mozteko.
Bueno, orduan, elebiko elkarrezketek bi partei ematen diete, eta, bueno, ez zure galdera irentzun ez dut uste, kontutan hartzen direnik. Baina hori izango litzateke normalizazioaren ildoan aurrera goazelako zantzu garbinetariko bat. Ez dakit inoiz iritziko garen egoera sozial batera nun euskera nagusi den. Ez dakit. Baina tarteko etapa da egoera bat nun pertsona batek euskeraz egin nahi baldin badu, egin dezake edo non eta denik ulertzen diote. Eta hori reflejatu beharko lege ikus komunikabideetan. Pertsona bat dijoa ete bera, berak euskaraz egiten du normalean, beste kardera, zuzo ondo, bakoitza egin dezala, nedun bezala. Baina denik ulertu behar diote. Eta horregatik, hor sortzen da, normalizazio estadio horretara behar ditu ulertzaioak, behar dugu ulermenaren universalizazioa urgentea daukagu. Urgente. Eta horrela, Euskal Herria, pues, bada, o masa kritiko bat, pues, ez dakit, Euskaldunen euneko gehia demagun, prez dagoena eta nahi duen euskeraz egin, baina ziurte denok ulertzen dutela, hori, egingo du euskeraz. Baina denik ulertu behar digute, hori, euskarak balio behar du denok integratzeko. Zezke gara egun, euskarak ezin du izan integrazierako hizkuntza. Denik ulertzen ez dutelako, hori, nola, denik ez duten ulertzen euskara ez du balio danak elkar ulertzeko. Hori, euskaraz ezin bestean da bazter batean, gu elkar ulertzeko, baina besteik ez dute ulertzen, beraz, euskarak ez du balio kuadrian, herrian, toki guztia, ez du balio integrazierako. Orduan, behar dugu, ulermen universala, eta horregatik, ulertzaio bezalako metodologiak izugarrizko beharra daukagu, eta orduan, kontestu horretan, ulerzketa kompetentziak geure ganatuta nahi dugunok, euskaraz egingo dugun, nahi dugun, ETB, eta Diario Vasco, Gipuzkoan, eta hemen ez dakite, hemen araban zein da egunkari, egingo dugu, edo non, euskaraz ulertzen digute lagu. Baina, ez dute kontuten hartzen. Ez. Zango genuke, elebiko elkarrizketen konzeptua ari dela plazara ateratzen, euskaraldiaren bidez indarrondikin, baina urteak kostako zaigu ulertzea eta erabiltzea. Eta erabiltzekotan beti izango da gutxiengo batek erabiltzen duena. Euskaldun guztiek ez dute ularrizketa erabiliko, baina elgur izan beharko luke euneko hogeiak. Erabiliko balu ularrizketa, ja hau tsunami bat izango litzateke. Euskaldunen euneko hogei horrek sortzen du dinamika bat kuadrilla lantoki-toki guzti ikaragarria. Eta interpelatua sentitzen dira beste euskaldunak eta euskaldun hartzaileak eta danak. Ezer esan gabe, gure erabilerarekin ari gara erabilera bultzatzen. Erabilera, ez besterik. Bai, bueno, horriatzen ari naiz, ez, erantzuna, ez, ez dut ekotu da. Peio, nik egin goizut aldera, azken. Ulermena erizar. Ulermena ezate dute batzuk, ulermena horrekortzea, baina beste batzuk ezagutza horrekortzea. Bi kontzertoien arteko aldea nun kokatzen da. Bai. Askotan esaten ezagutza, edo batzuta ezagutza, euskaraz jakitea. Badakizu euskaraz? Ezagutza. Horrekin normalean ratzen dako dutan, mintzamena eta ulermena, bi gauzak. Euskaraz jakitea, euskaraz ezagutea zer da? Ulertzea eta itzegitea, bi gauzak. Normalean, gero eraman ditzeko laura, irakurtzea ere bai eta idaztea. Bueno, gehiagi, urz dezagun bitan. Baina hori izan da gure aportazioetako bat. Esan ez, bai, komunikazioa bi parte dira, da jin eta jan. Itzegin
eta ulertu, bi parteak dira. Baina ez dute ezinbestean biak elkarrekin joan beharrik. Guk, eta horrek izate du, gauzak bere barrenean zehetasuna handiagokin begiratu ezkero, posibilitatea daukagu, ulermena eta mintzamena graduatzeko modu desberdinetan. Eta horrek aukera zabaltzen zaizigu. Guk helburua jatzen dugu, gure helburua da ezagutza unibertsalizatzea, alegia, ulermena eta mintzamena. Zugak ez duzaten mintzamena unibertsalizatzea? Ulermena unibertsalizatzea izugarri kostako zaigu. Eta oso egingarria da, teknikoki. Bestea zer esanik ez. Orduan, ongi dago perspektiba bezala egukitzea mintzamena. Artera iritzi behar dugu, bai. Baina, claro, hain urrutiko helburu bat hartzen balin badugu, orduan etzipenan bidean gaude. Orduan, behar ditugu tarteko estrategiak artera iristeko. Eta ulermena da, horren arte aurkitu dugu noberena. Hain zuzen ere, ulermenari esker oso alegin txiki eginda. Horrek desblokatzen ditelako milaka egoera soziolinguistikoa, eta horren euskara erabil daiteke, eta euskararen partida has daiteke jokatzen. Zer zain balin daude, mintzamen etorri arte esker, horren euskararen partida. Orduan, gu hor matiz garrantzitzu bat zartu ulermenean hainbesteko garrantzia esan da. Alegia, ezagutza da, ulermena eta mintzamena da, nahi baduzu, elmuga, gehienezko elburua. Baina guk, behar dugu, definitzea zena gutxieneko baldintza. Euskaraz erabiltzen hasteko. Zein da gutxieneko baldintza? Lor dezagun gutxieneko baldintza, eta hori lotuta dago ulermenarekin. Hori lotuta, gehienezko helburu hortara izteko. Horregatik, zentu horretan da, galdua da. Guk horregatik ulermena, aipatzen dugunean, kontuan hartzen dugu mintzamena, eh? Baina da, hain zuzen ere, nahi baldua dugu, mintzamena eritzi, bide izuzea ulermena elikatu, eta da bi, eta hortik etorriko da mutatu galean mintzamena dut egin mintzamena. Lotu nara bidea, mintzamena erako. Bai? Gertaiteke. Gertaiteke joera ez da hori izango. Baina gertaiteke. Alegia, hamarkazutatik zazpitan jendeak egingo du salto. Eta hiru ez dute salto egingo. Bai. Za gertaiteke, bai, hiru. Hamartik hiru. Hiru. Eta hori lotuta, hor bai, hor saltzen da, ingurune soziolinguistikoa. Ni ulertzaile izanik, mogitzeko, zenbat eta jende gehiago euskaraz egiten dian, orduan behar dut. Bai, bakar batek egiten eta gindu garderaz, segurazko, behar dut. Kaso guztietan funtzionatzen du, baina benetan mugi arazteko badaude bizarria batzuk edo talgarri batzuk. Batzuk bai instalatu egiten dira. Baina ala balitz ere
guk euskaldunok pentsatu beharko genuen, gaitzerdi. Alegia, hori niri gertatzen zen kuadria lagun batekin. Iparraldean ibili zen errefuxiatu urtetan. Baina urtetan. Eta frantsesa ulertzen du, eta ez daki frantsesa hitz egiten. Ulertzen du, ez daki. Eta euskararekin ulertzen du da tarteko gaitasuna du. Eta euskaraz, ni badakit pertsona horrek ez du inoiz hitz egingo. Ez du hitz egingo, ja, adinekoa da. Badago beste faktore batzuk adina. Eta bar. Alegia, frantsesarekin lortu ez badu, naiz eta han murgilduta egon eta hizkuntza normalizatua izan eta bar, euskarekin are gutxiago, seguro. Baina ni pentsatzen dut, oso ondo, nik euskaraz hitz egiten diot, bera ulertzen dit, negozatzen dugu, ularesketa egiten dugu eta ez du, gaitzerdi. A ber. Berak euskaraz egin behar du, nik euskaraz egiteko? Zerbait pasatzen den ni motzi da. Ez, nik arteraz egiten dut, zure gati. Jones. Eta horrela. Eta horrela. Nik euskaraz egin edut. Zure gire egitezak egin nola bai? Bueno, ya está. Nahiago nuke zuke euskaraz egitea. Nahiago nuke. Vale, baina, ez da posible. Baita, baina euskaraz egitezak egin. Egin bodu, baina. Eta horrek, igual ez dut, oberak, izango da eguneko 30ra ezkerra pasako ez dena. Baina zurazko ulerrizketa, eten gabe, ere ulermena hobetuko da, desente. Eta gero eta erosoago da, betatuko ez dira. Gero eta erosoago, nire gara txistako eta ja zirika dut, eta broma. Bero, denatriako da, dira. Aldaketa mental handi bat. Bueno, ba, igual amaitzera ingo dugu, bai? Mila esker, Peio. Vale, nik uste dunak ere inspiratuta joango garela, txalo bat igual. Eta gogoratu urrengo saioa martxoak 23, berrindartu eta jauzi txosten proposamena. Eukiko dugula, Jasone Mendizabal eta Iñaki Martinez Delunaren eskutik. Eskerrik asko eta urren arte.